Ya, venga, quito la música. Magikoa den liburua ta otsoaren negartantak, belar jalea den marrazoa, enbatak eta piratak, partekatzean zuen ipuinak, kantuta dantza apartak, zuen kantuak bihurtu dira, gu guztion ene kantak. Antxe garoa hortxe amaia, Asier Mikel ta Iñaki, hau da jendetza bildu garena, euskara hartuta aitzaki, bi belarriak ongi garbitu, begiak zabaldu aski, zuen aulkitik izan zaitezten, historio honen zati. Oraindik siestan. A ver. Kaixo! Hau, bai. Hala, bai. Aizue. Zer modu zaudete, ongi? Ala, gaizki. Huele bai, ezta? Bai. Guk daukagu orain prestatuta ipuin magiko bat. Dantzagarria, farregarria, beldurgarria. Bai. Eta oroitu, euskera ez da bakarrik maitatzen. Hitz egiteko da. Bai, ez da pelutxe bat. Ados? Denak dantzara. Ongi pasa. Aurten uda bero-bero joan da Euskal Herrian. Eta sargori eman digu ongietorria udazken gorri erorkorrak. Lur planeta hondatzen ari gara, onuragarriak omen diren hainbeste aurrerakuntzekin, eta serre dago. Ez du euririk egiten, eta gure lagunek ezin dute gustokoen duten jolasean aritu.
Hau da, ezin dute jostatu edota saltoka plisti-plasta aritu. Nerea, urtzen ari naiz. Hau beroa lur planetan dagoena. Bai, mundu honek labe erraldoi badirudien, Zelako beroa? Bai. Faltan botatzen ditut. Nire lehioan urtzantak erortzen. Bai, eta tximistak! Bai, Eta trumoia. bai! Neko! Hori ez da trumoia hori korroka da, kontxo? Bueno, Hasi gara! barkatu. Hasi gara txarrikeriak egiten. Begira, behitu nire katxuska berriak. Oraindik estrenatu gabe ditut. Egia da, ura behar dugu. Ura ez daukagu eta? Pentsatu zerbait. Zer? Badakit. Oroitzen zara aurrekoan, joan ginen toki magiko batetara aurkitu genuelako liburu magiko bat. Oroitzen zara nora joan ginen? Bai, nora zen? Nora. Oianera! Bai! Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Sube arrastaka dabil, sube arrastaka dabil, sube arrastaka dabil. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Txantxan gorria egan doa, txantxan gorria egan doa, txantxan gorria egan doa. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Barraskilloa motel doa, barraskilloa motel doa, barraskilloa motel doa. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Basurdea saltoka dabil, basurdea saltoka dabil, basurdea saltoka dabil. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. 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 Kaixo, Basaja! Baina, oi! Zertan zabiltza ba hemendik? Nire anaia tartaloren bila nabil, baina ez dut inon topatzen. Ikusi hau duzu, Ez? Zuk ikusi alduzu? Ez? Eta zuek ikusi alduzue, bera naia tartalo. Ez du ikusi. Bere bila joango naiz. Ongi pasa. Agur. Agur, sorte Kontxo. hone! Gu hemen geldituko gara. Ura aurkitu behar dugu. Bai, egia da. Ba, ezakit, joango naiz. Venga, ekarri liburu magikoa. Liburuaren bila. Venga, ekarri. Bole. Ekarri eta horrela biaiatuko gu. Eneko. Ura aurkitzeko. Begira! Zer? Nola dagoen? Gure gela. Nola dago? Aurkitzeko oso errez. Bai, baina txukundu behar dugu hau dena, Venga. Begira ze desastrea. Ados. Zuek txukuntzen duzuela zuen gela. Oso ongi. Ba, bildu beharko dugu, ez Venga, da? bilduko dugu dena. Bestela. Kontxo. Eta dena biltzen dugunean? Dena. Sartuko da, Joango dena. gara?
dena sartuko da. Bidaiatzera. Begira nerea! Ze? Betaurreko molonak! Apa Ibiza mix! Bum, bum, bum! Akata, bum, bum! Beratximo! Bum, bum, bum! Eneko! Hori bai, ez neun Amatxoren titizorra direla, kontxo. Ez neun saia bazuten, bai? Jaso! Handiak, kontxo! Amatxorena? Kontxo. Jaso, hori. Amatxo polita! Ai. Begira! Ninja dordokaren kareta! Eta da marroia bera bie bezala! Baina, Rafaelo! Arrikitaun! Doraemon! Hello Tiki! Jarraitu horrela! Eneko! Panda! Eneko! Kung Fu Panda! Amonaren kulero zikinak dira horiek! Erabilita daude! Basuten izaia! Kontxo! Bitxo! Jaso! Orantxe bertan. Ea! Eneko mesedez! Venga, Doraemon! Jasotzera, guazen dena jasotzera. Hau guztia txukunuzteko, guazen dena jasotzera. Jasotzera, guazen dena jasotzera. Hau guztia Dena bilduta. Begira! Oran baineza? Venga, ekarri burua. Eta horrela egonaz. bidaiatuko dugu toki magiko batetara hurbila. Bai? Aspaldiko Ze partez! oroitzapenak. Otsoa. Liburu magikoa. Prest? Ni bai. Eta zuek? Prest bidaiatzeko? Noiz! Nola? Venga, ba, goazen bidaiatzera. Gure lagunak martxan dira berriz. Aurrekoan liburu magikoak oianera eraman zituen. Eta bertan otso beldurgarri bat topatu zuten. Liburua galdu zuten gure bihurritxoek, baina lagun berriak aurkitu eta bueltatu zien. Azkenean laguna handiak egin ziren gainera. Oraingo honetan abentura berriak bizitzeko prest daude. Zer aurkituko ote dute mundu magiko berrian? Zer lagun berri ezagutuko dute? Ona izango da, edota ikara sortaraziko die lagun horrek? Zenbat ur nerea. Baina, zenbat urtanta sartzen dira itxaso zabal honetan? Urtantak ezakit. Baina toki hau aproposa da nik arrantza egiteko. Bai, eta nik, karramarroak harrapatuko ditut. Bai? Bai, Ba, nik arrantza. ogal. Bai. Aizueneko, Nire kainaberarekin. zer duzu hor amuan? Irratia. Jarriko diet musika horrela txarra, arrainak tontotzeko eta arrantzatzeko. Gaixoa. Jarriko diet Zer? maseton. Maseton? Reggaeton. Rekeson, hori jarriko diet. Requeson reggaeton. Tontzio. Ton.
Baina... Ba, ziur? roi hori jarriko diet. Ea, ba. Bale, zuk zein duzu. Nik arramarroak arrabatu. Bane, banoa arrantzara. Ea, Hemen, behi arrantzara! ea. Karamarro. Karamarro. Hor. Ai, zin dut. Ea, Oi! ai. Nerea, Kontxo, nerea, gauza bat. ze. Hemen ez dago arrantzatzerik musika kutre horrekin. Normala. Joan egin dira. Hurrengoan berri txarrak. Bai, Kontxo. Baina orain, momentiko, Ze? askari momentua. Ekarri alduzu. Askaria, aztu egin dut etxean. Oh, Nire merienda. lasai. Hemen daukat bihontzako merinda. Nahi alduzu? Benetan. Venga, kompartitu. Zoragarria zara, Tori, maitia, zuretzat. Ai! Ospa! Ospa! Eh. Perdón, Kontxo! Ai! Kontuz! Ai! Ze! Kontuz! Nire behatza! Borboni, maitia. Borbon! Kontxo! Eta nire behatza ze! Filipo, lasa. Utzitxerak ereak egitari. Eta gogoratu zetara etorri garen mundu magiko honetara. Zertara etorri gara? Askartzera. Ah, urbila, egia da. Urbila? Bai. Kontxo! Ura behar dugula. Vale, Beti vale, bihurrikenak vale. egiten. Vale, vale. Ne. Venga, Bai. ba, pentsatu. Arazo bat dugu. Ze arazo. Zer dauka? Itxasoko urak. Arrainak. Nahastuta. Ba, petrolioa eta zekinkeri Bai, gehiago. baina... Zer du, a ber, ea, esan. Gatza, vale, gatza. Gatza, Ados. gatza. Bai, beraz, ura hori ez da edangarria. Bardoan Jolasteko pentsatu zerbait gatza kentzeko ur honi. Ea, txaron, Bai, pentsatu. Badakidala, etxe. Zer? Badakit. Zer iruditzen, urari gatzak entzeko, sorgine bezala magia egiten badugu. Hola, konjuro bat. Vale. Eneko! Ja! Zer? Konjuro, ez kanguro. Konjuro, bai? Vale. Bai? Ba, Bueno, pentsatu zerbait... ba, beste... ze- Ez dakit, nire ideiak ez badu Nerea, balio. nerea. Atxo bat. Ui, Asko jakingo du, adindua da. bai, Galdetuko diogu. badaz bada, ozen hitz egin, Bai, ozen. galdetuko dio. Ez bat ondo entzute. Atxotitza! Ezagutzen duzu modurik ura guztia gure planetara eramateko? Kuboan zer dezakezue. Bale, ba? Eta barkatu, nola kendu diezaieko gugatza itxasoko urari? Bai. Aski zenuten lur planeta zendu izan bazenute. Zenbat kotxe, zenbat kea lantegietatik ateratzen, zenbat errepide. Merezi duzuena duzue. Hori genioa. Ne? Hori genioa. Aserretu egin da. Bai. Da? Ui! Bueno. Hala! Ne? Baina, Arreando! nik uste dut arrazoi pixka bat duela, Ba, nire hartu behar dugura eta gero pentsatuko dugu. Bai. Bai. Bueno, Zoa zurbila. A ver. Neko. Zertan zabiltza? Aizu nerea, arazo txiki bat ez handia du. Ze? Ba, ura guztia ez da kabitzen kubo zistrin batean. Nola zitz? Nola zitz? Begira ze txikia den. Baina, ura behar dugu gure planetako ibaiak edertzeko, Bai. eta belarra berdetzeko, eta garia ureztatzeko. Kontxo? Bai. Garia afutxi. Afutxin garia? Bai. Ez, garia behar dugu madalenak egiteko, bizkotxito, makarroia... Nerea, itzul pizko bat. Ze? Zeliakoa naizela. Zu? Zebilakoa? Zu? Ez, zeliakoa. Horrek esan nahi du, Zeliakoa? lekale daukatela gauza txiki bat. Ditzen da gluten. Eta horrek egiten dit mina, hemen nire gorputzu barruan. Eta arruan jartzen ez triste, hau dena nore eskolan jartzen bokata, eta ni
hori kaka hori apurtzen dela. Baina lasai, Triste Eneko. jartzen Gaur egun zeliokoek gauza haunitz janditzakezue, bai? Bueno. Zu lasai. Vale. Apa zeliakoak. Apa zeliakoak. Orain bai. Beno! Zer? Eta zer iruditzen gure laguntxoei? Zer? Hobeto azaltzen badiegu. Bai. Zer den zelioakoa izatea? Azalduko diegu? Eta Bai. horretarako ingo magia. Magia handia. Bai. Bai. Jarriko Baina gara horrela. orain, Eta jantziko gara. horrela. dena beltzez. Eta dena lasai, Ez Ez dizut gara behar. lapurrak, Ez gara kaja nabarrakoak, Lasai. Zuek lasai. Ez dago Benetan. arazorik. Bai. Ez dago dietarik hemen. Lasai. Lasai. Bai. Gustatuko zaizue, Ni pres nago. Ni orantxe berta. Oso pres. Triki, traka. Ea ba, Pres? abestu nahi baduzue. Venga, aurrera. Ogi muturo bat nahi nukeian, arren gailetatxo bat eman, asko jaten nituen lehen, orain ezin zer gertatzen ote da hemen. Zerbait badut baina ez dakit zer den, barnean egiten dit kalte, nire gorputzak ez du maite, aldatu didate dieta, orain ongi osasunez nago beteta, ean ditzaket beste zenbait gaileta. Glu eta glu ikasi dut zure izena, glu eta glu omen zara glutena. Glu eta glu ikasi dut zure izena, glu eta glu omen zara glutena. Burute betetzeak eltzean, nire laguntxoen etxean, gauza asko izaten denez ikasi dut zer jan dezakedan ta zer ez. Gominolak bizkotxoaren partez, zeliakoa naizelako, ez ditzaket jan gauza asko, hala ere gusturana onartu dut nire gorputza pozik dago, ta egiten dut barre gehiago. Glu eta glu ikasi dut zure izena, glu eta glu omen zara glutena. Glu eta glu ikasi dut zure izena, glu eta glu omen zara glutena. Nire gorputza pozik dago, egiten dut barre gehiago. Gure abentura zaleek ura aurkitu zuten bai. Eta ur asko gainera. Bidaia magiko hasi zutenean, ezin zuten imaginatu inondik inora hainbeste aurkituko zutenik. Baina nola eraman ura bere herrira? Ez da lan erreza dutena. Eta hortaz aparte, nola lortu gatzak entzeko tramankuloa? Ez dute edo nola lortuko munduak behar duena. Ze ongi, Eneko. Oi, ze ongi. Orain? Lasai egongo gara ez da? Bai, gustora. Begira, Eneko. Tori, Gustora. aurkitxo? Zora garria. Hello, piji, apai.
ba! Hementxe. Hau, ze ongi, ja. Eskuoia la! La. Ben, orain, eguzki pixkat hartuko dugu ezta? Nerea, Zer? nerea. Zer? Txantrian oraindik ez daukago itxasorik. Izango dugu, baina oraindik ez. Bai. Eta ez dakit hau jartzen. Kontxo. Beti bezala. Lagundu mesede. Eneko, beti berdin zabiltza. Bai. Kontxo. Ikasi, Bai. Bai. Ea. Filipo. Zuloa. Sartu. Eta. Gatibu. Oize ongi. Bikain, Ikasi duzu? Gutxi gora bera. Ez ezta. Bueno, Lasai. hor konpon. Ni eseriko naiz lasai. Bai? Bai. Ea, ba? Zer dago hemen? Eskapatu da. Kontxo! Berriz! Karamarroa! Kontxo! Borboni. Kontxo! Ai, aski da, Eneko! Ai! Turbo! Barkatu! Aizo! Filipo ongi. Ez da inbesterako! Ze lotxa. Entzun alda? Hala, etxetxora. Bueno, Ostras. Bueno. ez dakit, atera da. Ui, begira Eneko balea! Ui, olagarroa! Bai. Eta izarra? Itxas izarra? Zer da? Urpekaria? Hala, Eneko, bainatuko algara beraiekin. Venga, guazen. Bai, Guazen. begira, ni presnago. Nire bainu jaltzi, fashion eta freskoarekin. Hemendik, onaino. Oi. Nerea, Zu prest? ez, fantazit baino jantzia. Ai, ez duzu baino jantzi? Ez. Berdin du ezta? Berdin du? Ez dakizuzuk non ikasi dudan. Non ikasi duzu ba? Opusen. Opus. Bueno, orduan behar dut hemen estaltzeko zerbait. Tapatzeko ezta? Bai, aldatu Ea. ahal izateko. Ea zer Baduzu daukadan. zerbait, Begiratuko dut. kubo honekin, Begira, Oso ze pareo polita. bikain. Honekin, bai? Jarri hemen. Aber, abiliko dugu. Hemen, aizue mesedez. Amets jaiztuak. Itxi begia. Aldatu beharra izela. Prakaz, bale? Orduan, itxi begia. Bai, etxi begiak. Bale? Venga, Zu lasai, Eneko. ni oso lasai nago. Itxiko dituzte begia. Baiet! Oso Noski, joi. baietz. Venga, jarri hemen. Jarri. Ea, Venga, katxiz. zu lasai, bai? Bai. Venga, lasai. Ireki begiak. Bai. Nire bihurrikeria. Zer dute? Ez dakit? Nik nirea. Berriz. Ez izutue. Ireki, begiak. Ui! Ze alaiak direne, beti parrezka daude, ze ongi. Oso ongi. Hau ez da gardena, ez? Ez dakit? Bueno. Txibegiak, Bazpare. Sardina txorritzen da. Ea, zu lasai Eneko, kontxo. Bat, bi, eta hiru. Azkenean nire bihurrikeria. Azkenean. Kontxo! Ai, ze pozik dagoen. Ai, ze poza, zurea! Beno, Bueno, ea, guatzen begira. nirerian. Bea, jarriko Ze- hautau azkarrago jateko zezuk bauzu turbo eta nik ez. Ea, Nerea, begira,
zer ikasi dudan. Zer? Molatzen, Molatzen zer da hori, mesedez? Eta hori bai ikasi dut. Gaixoa. Ni prest nago. Ni ez. Zure tontakeriekin ez. Venga, rikirraka! Itxaron. Beroketa egin barko dugu. Venga, mi hau Baina utzi, txera jo baino lehen. Venga, guazen berotxera. Venga, Ea, lehengo burua. burua. Ja. Besoak. Esoa. Orain aldaka. Reggaeton, orain bai. Reggaeton? Eta ez daki, belaunak. Eskerria me lo confirmo. Belaunak, eneko. Belaunak, kontxo. Ea nekatu naiz. Berotu naiz. Guazen igerira, ja. Ea, Venga, bat, bi eta hiru. Itxasoko arrainekin, igerian elkarrekin. Itxasoko arrainekin, igerian elkarrekin. Itxasaldia da benetan azkarra, beti gora doa gurekin batera. Itxasoko arrainekin, igerian elkarrekin. Itxasoko arrainekin, igerian elkarrekin. Bale handiak beti igerian ezker, hau itzela du honak honek ere. Itxasoko arrainekin, igerian elkarrekin. Itxasoko arrainekin, igerian elkarrekin. Olagarroak gustoko alde eskuin, hainbeste hankekin igerian berdin. Itxasoko arrainekin, igerian elkarrekin. Itxasoko arrainekin, igerian elkarrekin. Korala lasai geldirik dago, horregatik ez du ikusten arago. Itxasoko arrainekin, igerian elkarrekin. Itxasoko arrainekin, igerian elkarrekin. Urpekariak bera egiten ohi du, honela ikusiko du mundua urrun. Itxasoko arrainekin, igerian elkarrekin. Itxasoko arrainekin, igerian elkarrekin. Igerian elkarrekin, igerian elkarrekin. baina, Zer ongi. Zenbat arrain ikusi ditugun, Nik ez dut ikusi bat berari. Nik bai. Zeinero, eta, eskerrak ez dugun zerbait beldurgarrierik edo itxusirik ikusi. Egia da, bestela...
Urdurituko gara. Ene, beldurra. Aizue, Entzun. ikusten badi mauzue horrelako pizti bat arriskutsua, edo sotana batekin, abisatu, Eta nola abisatuko dute? Ba, ezakit. Bakit! Jarriko duzue ikusten badi mauzue horrelako bat. Esku bat hemen, beste bat hemen, eta oiukatzen duanean, 3 oiukatu. Bale? Saia, ez? Kontatzen duzunean ni. Venga, probatuko dut. 1, 2, eta 3. Kaka ez. Diarrea. Berriz ez da. 1, 2, eta 3. Hori, bai. Hori, itxoin. Itxoin. Ja. Zer dago? Non! Non, hemen! Hemen! Ziur! A ver, hemen! Ai, ene, ze beldurra, eneko zoazu lehenengo. Agian konfunditu zarete. Konfunditu? Hori dago ezen. Nork Lasai. esan. Ez da ezen pasatzen. Gezurra. Agian ikusi duzue... Ba, Konfunditu? Amona, atzoa. A ver, deno batera ez. Non, hemen nariz. Bai! Hemen! Hemen! Ziur! Aia! Non? Asia naiz, azeretzen. Aizue, hau ez da egiten, zen nire bihotza, badabirola, pu. Pinokio, Eta, hau ez da Ba, egiten. horrela izango duzue, sudurra. Ez dut, ezer, Horrela ondituko zaizue. zer, Nerea. ene, abisatu! Kotxo, azka! Eneko! Azkar, Eneko! Nora! Ara ez! Nora! Kontuz! Ene! Korre! Azkar! Ene! Susto galanta hartu dute gure lagunek. Marrazo hori itxasoko erregea da. Honeka izena du, eta aztia da, magoa. Berak magia egiten du, eta edozer gauza egin dezake. Baina gure abentura zaleek ez dakite hori, eta gaiztoa dela uste dute. Nola bukatukote da hiruen arteko harremana? Haze susto! Aizue, urrengoan abisatu! Abisatu diguzuela! Gor nago. Nerea. Iaia pix egin du gainean, Iaia! Zer duzu? Nola esan hau? Arpegi hori. Kakita. Zer? Kakotaz, truño! Zer? Ez esan! Kakotaz! Benetan! Kontuz! Eneko! Bizi alzara? Filipo. Filipo! Ene!
Eneko. Borbon familia guztia elkartu da hemen. Eneko. Bueno. Eraman hemen. Gero garbito, perexil, ega. Aizu. Eneko, garbitu alduzu ipurdia? Ipurdia? Igual da, ja. Ez da jola. Tenore honetan, ja. Bueno. Gero nire puzkerraz parre egiten. Bai, honek superatzen du hori. Zer gertatu zaizu? Bueno, ega, Zer gertatu zaizu, Eneko? beldurra dut. Beldurra duzu, badakit. Beti. Eta noa jatereiz, pues... Bueno, lasai, Eneko. Zer? Beldurra kentzeko eta, ez dakit, marrazoa uxatzeko egingo du abestitxo bat. Bai, egingo da bestitxo bat, bai. Prest? Marrazo handi honek sortarazten du beldurra, marrazo handi honek bostizkiko izena du. O-N-K, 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 oneka du izena. Marrazo handi honek sortarazten du beldurra, marrazo handi honek bostizkiko izena du. N-K, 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 oneka du izena. Marrazo handi honek sortarazten du beldurra, marrazo handi honek bostizkiko izena du. Eka, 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 oneka du izena. Marrazo handi honek sortarazten du beldurra, marrazo handi honek bostizkiko izena du. Oneka du izena, marrazo handi honek sortarazten du beldurra, marrazo handi honek bostizkiko izena du. Oneka du izena, marrazo handi honek sortarazten du beldurra, marrazo handi honek bostizkiko izena du. Oneka du izena, marrazo handi honek sortarazten du beldurra, marrazo handi honek bostizkiko izena du. O-N-K, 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 oneka du izena, marrazo handi honek sortarazten du beldurra, marrazo handi honek bostizkiko izena du. Marrazo handi honek sortarazten du beldurra, marrazo handi honek bostizkiko izena du. Guazen. Zue. Hori txikia da, hori akaka bat. Usatu aldugu. Hemen aldago marrazo handi hori. Marrazo haundia joan alda. Bai, Seguro! usatu dugu. Hori txikia Bai. da. Hori epiripon, hori... Ai, oran bai. Hau nekea. Zeinen ongi, orain lasai. Deskantzatu behar dugu. Bai, nik lo pixka bat egin nahiko nuke. Sistatxo bat, beraz? Nik irakurriko berria. Bai. Hementxe dago. A bere? Onge. Lolitos, Orain bai. zuek ere bai. Gure esploratzaileak lasai daude itsasoari begira. Eneko egunkaria irakurtzen, eta nerea ametsetan eguzkiko izpiez gozatzen. Baina bapatean, urrutira, bandera beldurgarri bat ikusi dute. Eta horren atzean txalupa txiki bat. Hartan, gizon handi bat dago, gizarduna, indartsua. Eta besteak beste buruan, bi adar iskaragarri ikusten zaizki. Ze, kontxo isilik? Miura! Andilla! Vitorino! Zezena! Kotuz! Ez da zezena! Ez da zezena? Bikingoa dela, Zer da hori? kontxo! Bikingoa! Bai! Kontxo! Bikingoa!
Itxazabaletik bikingoak etorri ziren, Hondarribiko altxorreta bitxien bila. Bikingo hile hori trataritza zontzietan, Eskandinaviatik Euskal Herriko txokoetara. Hondarribiko euskaldunekin liluratu, altxorra zaztu eta dizkidetu ziren. Hondarribiko euskaldunekin liluratu, altxorra zaztu eta dizkidetu ziren. Bikingo hile hori dunak euskaldunen adizkide leiala, guazen guztio festara eta dantzara, Itsasoko magiarekin bat egitera. Hondarribitarrei bikingoak deitzen diete, bertan hile hori dun ugari baitaude. Hondarribitarrei bikingoak deitzen diete, bertan hile hori dun ugari baitaude. La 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 la. Itxazabaletik bikingoak etorri ziren, Hondarribiko altxorreta bitxien bila. Itxazabaletik bikingoak etorri ziren, Hondarribiko altxorreta bitxien bila. Arrau! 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 Zadarrak. Eta zeilea. Plastikoa da. Kaixo bikingo jauna. Aizu galderatxo bat. Entzun ongi. Nola eraman dezakegu urrau guztia gure planetara? Hori. Uxa. Eta zer egingo genuke bikingok orduan? Autoan edo motorrean ibili? Noski. Be? Edo kanika baten gainean. Edo astoa. Itxasoa lur planetara garraiatu? Bai! Horiek aldrebeskeriak dira. Aldrebeskeri galanta! Ene? Zajaneo. Behin mutu batek esan zidan, adi entzuteko bere hitzak, lur batek aditu zuela, zakur batek miau esan zuela. Behin mutu batek esan zidan, adi entzuteko bere hitzak, gor batek aditu zuela, harriak kantatzen hasi zirela. Boa, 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 dena gezurra, nondu honek egia purra, aldrebeskeria erraldoiena, zeinek asmatu ezetz izan zu. Behin mutu batek esan zidan, adi entzuteko bere hitzak, itxuak ikusi zuela, ardiak arrautza jarri zuela. Behin mutu batek esan zidan, adi entzuteko bere hitzak, itxuak ikusi zuela, sua eta ura lagu zirela. Boa, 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 dena gezurra, nondu honek egia purra, aldrebeskeria erraldoiena, zeinek asmatu ezetz izan zu. Boa, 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 dena gezurra, nondu honek egia purra, aldrebeskeria erraldoiena, zeinek asmatu ezetz izan zu.
eguzkia joaten ari da. Eguzkia joaten ari da. Eta magia bukatuko da. Eta gu, oraindik, ura aurkitu gabe. Espabila! Benetan, Venga. zerbait egin behar dugu, Espabila! Bestela, Espabila! dena bildu. Venga, Eta, ara! goazen Gure zerbait lagunak egitera. nekatuta daude. Ura aurkitu dute, baina ezin dute haien herrira garraiatu. Kezkatuta daude. Hala ere, aurrak direnez, jolastea gustoko dute, eta surfeatzen hasi dira itsaso zabalaren erdian. Zerue belz dago eta ni bustitxe eta ezin dut sinestu zelako mendize datorren. Zer da? Zer? Marrazoa! Txe, lasai. Messi! Honeka dut izena eta marraxo belarxalea naiz. Urteak dira aragi gorria esaten edu dala. Hitz egiten du? Bai! Baina, ze aragita argentino. eta ze belar. Kontxo, nik Messi. putzuan nahi ditut. Nun daude putzuak hemen, nun? Hori! Itxasoan eda putxurik sortzen, itxasoa munduko putxurik handiena delako. Mundu hau, magikoa da, eta zaintzen dugu, edugu kutsatzen. Eta nola zoate kolara, oinez ala autos. Autoz? Ni ere bai, kotxez. Horrela kutsatzen duzue mundua, ba hemendik aurrera, sasatuko zarete bizikletaz. Txankete! Eta oinez joaten. Eta planeta ekertuko du. Eta hori egiten baduzue, magia egingo dut. Eta odesak, bidaliko dizkizuet lur planetara. Bai! Erakutsiko dizkizuete kolara joateko modu desberdinak. Vale! Ikusi eta ikasi. Ados! Denok ibilera desberdina dugu, denok ibilera berezia, modu batera edo bestera, desberdina bezain berezia. Matxin saltoa, matxin saltoa. Guazen berriz astera, bada denok lerrora. Denok ibilera desberdina dugu, denok ibilera berezia, modu batera edo bestera, desberdina bezain berezia. Txingo txingoka, txingo txingoka. Guazen berriz astera, bada denok lerrora. Denok ibilera desberdina dugu, denok ibilera berezia, modu batera edo bestera, desberdina bezain berezia. Karramarroa, karramarroa. Guazen berriz astera, bada denok lerrora. Denok ibilera desberdina dugu, denok ibilera berezia, modu batera edo bestera, desberdina bezain berezia. Hankapuntetan, hankapuntetan. Guazen berriz astera, bada denok lerrora.
Denok ibilera desberdina dugu, denok ibilera berezia, modu batera edo bestera, desberdina bezain berezia. Pinguinoa, pinguinoa, guazen berriz astera, bada denok lerrora. Denok ibilera desberdina dugu, denok ibilera berezia, modu batera edo bestera, desberdina bezain berezia, desberdina bezain berezia. Orduan, odeiak izango ditugunez, ez dugu itxasokurik behar izango? Txe, pibe, hemendik aurrera, sasatuko zarete tokietara, aldenean, oinez, edota bizikleta joaten. Bai, noski baiet. Hori abezan joango gara. Eta zuek? Zure zer, bai o ez? Barbaro, ongi da, joan zaitete lasai etxera, eta han, odeixak aurkituko dituzue. Ongi. Mila esker honeka. Eskerrik asko, honeka! Ilekatxe! Eskerrik asko! Apa honeka! Bueno. Baina, Baritu kaixo! laguna. Oi. Kaixo? Baina laguntxoak etorri zaizkigun gurekin dantzatzera? Eta izango du ura. Bai! Zepoza! Zepoza! Ea! Pozik bazaude egin txaloka, pozik bazaude egin txaloka, pozik bazaude eskolan, etxean ta kalean, pozik bazaude egin txaloka, pozik bazaude igeri egin, pozik bazaude igeri egin, pozik bazaude eskolan, etxean ta kalean, pozik bazaude igeri egin, pozik bazaude egin saltoka, pozik bazaude egin saltoka, pozik bazaude eskolan, etxean ta kalean, pozik bazaude egin saltoka, pozik bazaude mugiburua, pozik bazaude mugiburua, pozik bazaude eskolan, etxean ta kalean, pozik bazaude mugiburua, pozik bazaude gira buelta eman, pozik bazaude gira buelta eman, pozik bazaude eskolan, etxean ta kalean, pozik bazaude gira buelta eman, pozik bazaude oiu egizu, pozik bazaude oiu egizu, pozik bazaude eskolan, etxean ta kalean, pozik bazaude oiu egizu. Eskerrik asko! Eskerrik asko! Agur! Ze ongi. Ze? Aizue, nire anaia basa jaun ikusi alduzue? Kaixo, ez? Kaixo, nire anaiaren bila nabil, basa jaunen bila. Bere urte betetzea da, eta loreak ekarri dizkiot. Hor daude loreak. Ze polita. Ai, begira. Takarri izkiozu. Basa jaunentzako, ikusi dugu, bai? nik ikusi dut, bai, baina, nondik joan da? Nondik joan da, hemendik, basa jaun. Ahaztu egin zai? Bai, ez? Hemendik! Bale, batzutan inglesez entzuten du. Handi joan da. Bai, etxoin pizka bat. Esan duzu, bere urte betetzea dela. Basa jaunen urte betetzea. Agian, abeste madin badiogu, etorriko da, zure gana. Egia da. Abestuko diogu. Bai, beha, zorionak basa jaun. Zuri
zorionak, zuri zorionak, zuri zorionak, bihotzez, zuri zorionak, zuri zorionak, zuri zorionak, bihotzez, zenbat, bost, bat, bi, hiru, lau, bost, Eneko, zuri zorionak, zuri zorionak, zuri zorionak, bihotzez, zuri zorionak, zuri zorionak, zuri zorionak, bihotzez, zenbat, sei, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, Eider, zuri zorionak, zuri zorionak, zuri zorionak, bihotzez, zuri zorionak, zuri zorionak, zuri zorionak, bihotzez, zenbat, zazpi, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, Jon, zuri zorionak, zuri zorionak, zuri zorionak, bihotzez, zuri zorionak, zuri zorionak, zuri zorionak, bihotzez, zuri zorionak, zuri zorionak, zuri zorionak, bihotzez, zuri zorionak, zuri zorionak, zuri zorionak, bihotzez. Bueno, ba ez da etortzen. Ez da etorri! Sentitzen dugu. Bai, agur maitea. Beno ba, agur, banoa bere bila. Mila esker. Bai, indarra honek. Agur polita. Abere bihurria, Bai, Nerea. Oso nekatuta nago. Bai, eta ja, lortu dugura, beraz. Zer, Beraz, etxera. etxera goaz. Bai, Baina, zer. begira zenba lagun dauden hemen. Hemen utzi barritu gorrela? Venga, azkenengo. Azkeneko abestia Baina egingo dugu. lagundu behar diguzue. Bai, lehen bezala oso ari zaretela egiten. Lehenengo, haundia zaretela pixka tola. Horrela, pam, pam, ta. Errezena. Ea, aia? Hori Oso da. ongi. Joder. Bikain. Orain, ausartagoak zaretenak, nirekin. Adi. Zaila, nik hau. Oso ongi. Alaiki abesten dugu, alaiki kantatzen dugu, alaiki abesten dugu deno batera. Eskuak, alaiki abesten dugu, alaiki kantatzen dugu, alaiki abesten dugu deno batera. Eskuak, hankak, alaiki abesten dugu, alaiki kantatzen dugu, alaiki abesten dugu deno batera. Eskuak, hankak, hortzak, alaiki abesten dugu, alaiki kantatzen dugu, alaiki abesten dugu deno batera. Eskuak, hankak, hortzak, mingainak, alaiki abesten dugu, alaiki kantatzen dugu, alaiki abesten dugu deno batera. Eskuak, hankak, hortzak, mingainak, sudurra, alaiki abesten dugu, alaiki kantatzen dugu, alaiki abesten dugu deno batera. Eskuak, hankak, hortzak, mingainak, sudurra, ipurdia. Sudur bat aurpegian gainean, bi begiak guztira, irudira eta oharekin lau, lau, lau. Zenbatzen, ari naiz jolasten.
naiz ikasten, ten. Bat, bi, hiru, lau. Bat, bi, hiru, lau. Horra, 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 gure olentzero. Pipa hortzetan duela eserita dago. Horra, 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 gure olentzero. Pipa hortzetan duela eserita dago. Ole olentzero, ole olentzero. Ole olentzero, ole olentzero, ole olentzero. Ole olentzero, ole olentzero. Ole olentzero, ole olentzero, ole olentzero. Aizu lagun, euskaraz mintzatu. Entzun lagun, lotxaga luzezu. Aizu lagun, euskaraz mintzatu. Entzun lagun, lotxaga luzezu. Haudek umoria konsolatzeko Euskaldun jendia kalian gora, kalian bera, kalian gora zezena Ai, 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 kalian gora, kalian bera, kalian gora zezena Kalian gora, kalian bera, kalian gora, kalian bera, kalian gora, kalian bera, kalian gora zezena Kalian gora, kalian bera, kalian gora, kalian bera, kalian gora, kalian bera, kalian gora zezena Bueno. Oiga. Kaixo basaja. Barkatu berriz, baina non dago nira naia? Zoriona basaja. Eurte betetza dela. Zoriona! Oiga. Kontxo basajau! Anaitxo! Hemen zaude! Hombre! Oh! Tori loreak, zuretzat! Oi lorea! Oi ze guapo! Eskerrik asko! Ikusi dugu oso ongi dantza egiten duzuela. Bai. Gurekin dantzatu nahi duzue guk gustoko dugun kanta bat? Bai, noski! Bai! Ea! Torto txiki, torto txiki Torto txiki, torto txiki Torto txiki, torto txiki, torto txiki
joan barko gara. Bueno, eskerrak eman izkiogu, txantreako erraldoiak eta kiliki konparsari, torto txikiri, Torto txiki! garetzen euskeraz bizi nahi dugulako, Jon Barberenari, langile guztiei, eta batez ere, zuei euskeraz hitz egin, bai? Eskerrik asko! Dela gora! Azkamata! Bat, bi, hiru, lau, bat, bi, hiru, lau. Erraldoiak dantzan daude, kirikiak jotzen. Goazen guztiok festara, mugitu zaitezte. Dantzara, festara, laguna, ongi pasatzeko modu onena. Kalea, irriez betetzera. Erraldoiak dantzan daude, kirikiak jotzen. Goazen guztiok festara, mugitu zaitezte. Erraldoiak dantzan daude, kirikiak jotzen. Goazen guztiok festara, mugitu zaitezte. Dantzara, festara, laguna, ongi pasatzeko modu onena. Kalea, irriez betetzera. Ondarrak ez Eskerrik asko! Bihotez! Zaurezko goratu dina Etorkizuna erekitzen omen dute Baina zuntxituzta sortuz bina Azaroak amairu Eneko margoak aterako ditu Haizea kolorea zakabanatu Ilargiak bezala usainduko du Azaroak amairu Enekok margoak aterako ditu Haizea koloreak zakabanatuz Ilargiak ezala usainduko